patroia. Agirre galko horretan lurreak eratu da. Hirugarren Zumaia, entzuten duzuena Edu Aristida, patroia eta laugarren Portura. Hainbeste zirabila zortu duen Portura arraun elkarteko guztia. Kartelo trainero dugu Hernanikoen ahatakoa eta patroia. Zartzen du cambio gaztea. Entzun, Edu Aristiren agitua. Edu beko bat, abe! Edu erute! Bat! Bi! Iru! Lau! Lau! Iruite! Zazpi! Zortzi! Behatzi! Ama, eibazea! Luzeo! Luze! Arrauketa luzea nahi du! Hori hau, aurretik dagoela, bakizue urkiolak laktako traineroa dela, Lucia enteratzailearen gustokoa eta aurretik jalanik Zumaiarra. Herrian probatu giberdia eta karga zeraino bota, hori dira Eduren agitua. Aire arrasta! Aire atzera hotxe! Jau! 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 Aure junau! Bota hostia gero! Diferentzina bamena lortu dute, Zumaiarrek, zipare bat bai gutxienez. Bigarren Hondarribia, hirugarren Zierbena eta antzea laugarren kanetik Portura. Portura ipatu dugu eta portetarratok badu horre Portura arraun elkarteko ordezkari bat. Bere iritzia zalantzarik gabe interesgarri. epaileek emandako denborak. Bai, Jose, bai, aurrera. Zumaiarentzat 10 minutu eta 54 segundu. Bigarren postuan Hondarribiko Zierbanako untzi esan dugu 11 minutu eta 4 segundu. Ondoren hirugarren postuan 11 minutu eta 13 segundu. Eta azkenik Fortunako untzia sartu da. 11 minutu eta 56 segundu. Espero zen bezala Fortuna. Edu Aristi gogorari da bere mutilak animatuz, baina animorik onena, arraunariek bere buruari ematen diote ikusita untzia ondo doala. Aber nola jutzean esate dugu Edu Aristi, momentu ondo. Jose Luis Korta, zure Aristia. Ondo, baina arraunari izatik erri ondo dator, eta ikusiko dugu pasako da nire. Gero gora beran, 6 segundu gora bera esango da, olatu bat hartu, ez hartu, bimutatetik amarrura. Horre idalkiko lehi utzita estropa nahi. Hor, puntetan testa esango diferentzirika. Baina hemen barruan bateko latu batu, bestiek ez hartu, esango da 6 segundu, egin hauzi esango da.
Dena dela, Jose Luis Korta, bazirudien gaurko lehen txandako iruntziak ikusita San Pedro Kostape eta Orio estropa da eta Kontxako bandera agian lehen egunean erabakiko zela. Orain arteko ikusita hori ezin da ezan. Bigarren egunean ere buruka latza izango dugu eta orduan itxasoak, kale zosketak, guzti horrek zerikusi handia izango du, ez? Barria, ikusten da horre zindula txalopa. Bazirudien ezek, baina Lopus kontrako burruka honetan Zumaiarrek agian poltsikorako bidean jarri dute Kontxako 108. bandera hau. Izugarrizko errenta lortu baitute Lopus kontra egindako burruka horretan. Oraintxe Hondarribia!
Ven Gallego. Amén. Adelante, la amuleto, la suerte. ¿A dónde vas tú con tanto cohete? Venga, pillo. Campeones. Hori gero. Gero abestuko hori. Gero beste bi izan, magusketa, Ara, goiz, agur. Bai. Amar, jartzeko, torri. Libre. Multa bestial. Sakoa jartzen zaitxate behar. Porque si no, no me lo apañaba. Lasai. Torten. Bai, etortzen bai. Hola, guapa, ¿estás ahí? Buona vita! Bai. Va ancora vita, Anche io mettiamo in vita! Azaltzeko mugaia zaude, jo. Arrumben onduen, eta hau ez da, ez bat dela izango bat,
Vaya raíz. Pikir San Pedro. Oh, San Pedro. Baina guain ez da olengo txarra horria. ¿Quieres sacar el letrero? ¿Quieres sacar el letrero? ¿Qué pasa? ¿Esa va a ser la táctica que vais a seguir hoy, una contención? Pues sí, de momento sabemos que Santero de salida es muy rápida, entonces vamos a procurar aguantarles una salida y luego pues intentar ganar la regata, claro. ¿Vuestro objetivo puede ser también ganar la regata? ¿No os contentéis con ganar la bandera? ¿Hoy también queréis ganar? No, nosotros, no sé, hoy si no ganaremos la regata creo que no sería una bandera completa, ¿no? Nosotros nos gusta ganar las dos regatas y hoy también intentaremos ganar. Priņemās viņa aizstāvaņā, es to soļu. Viņa nekulēs. Ja nikul vietā. Ei musta sellaisia kuuluvuudessa magyar. Ja niin ollut hänellä on jotain ryhmässä.
Talde gau. Ardu atena. Lenguane bai, lenguane eta zein.
Kontu zeinen! Eta hori puskatu zaldei. Ondo atera, Hori puskatu ez Hau ez zego ateatzen, Hori. Palaka. Nahirik parte zuen artera etorritzeko banun hainbat borondate Zumaiatxoko polita izanik gaur gehiago nola ez maite Mila zorion, haupa mutilak, majo portatu zerade. Badegu txalo ugari, ospakizunak, merezidula jaunak ezalda nabari era honetan urte luzetan mutilak eutsi goiari besarkada bat arraunlariei zorionak Zumaiari. Nola diozuten eutsi aurtenguane kontxako metan lehenen azuek iritsi ta Zumaiarrak han inguruan hainbat txalota irrintzi Onenak zeratela aurtene, baide zute eragutzi. Gautzea berriz bestetan, baina Zumaia aurreko puntan, dozen argitik bostetan, merezidu bai izerdin batzak, isuritzea kostetan, horregatikan herri oso bat ipintzen bada festetan.
jaunak degunik antxantxa, horretarako urte aseran, hartu behar baita martxa, ta azkenean zuen lan ona, inortxok ezin du tatxa, behon deizuela mutilak eta buruak goraka altxa. Horren egarria merezimentuz lortu dutela, nago pentsatzen jarria. Gaur goizetikan kolore batez jantzi da Euskal Herria, eta kolore horixe dugu Zumaiakoen gorria. Gaur dauzkagula sasoian, bandera on bat irabazita, bere lanan arrazoian, moralak eta animo danak izango dituzte goian, isiltzera naiz berso gehiago udaletxeko alkoia. El tema está desmadrado, esa muy. La hostia, acabo de eso. Se me quedó contigo. Llevas una semana, lleva los dos.
montón de banderas de Zumaya que hay que placía. Aparatea jartiko zan diete, eta eskerrik asko tan hori.
aurresku bat gure arraunlarieri omenez. Mesedez, txistua eta bar entzungo bada isilik. Zumaia txapeldun. Orain dela da urte hemen ginen deno. Ez genuen orduan pentsatzen, hain epe hiru zaten didate, hala izango dira. Ez genuen orduan nerbiluak pasatxo bat egiten dute. Orduan ez genuen pentsatzen, hain epe laburrian hemen izango gineanikan. Benetan, Zumaiko arranloariari zuen danon izenian, esker beroenak, Zumaiko herria, Kantauri itxasertzeko herri guztietan, goi mailak gehiena jarri dutelako Zumaiko herria. Behai esker, Zumaiko herria, ezaguna da, esan deten bezala, Kantauriko hertzeko herri guztietan. Eta eskerrik asko Luz Mari, eskerrik asko Luzia, Zumaiko herria, goian agar zitelako. Baina irabaztene jakin izaten menda, eta eozeinek ezmendaki alegia irabaztea zer da. Guk esango nuke Zumaiarrok eskatzen dizuet gaurko egunean oso kontraio, oso deportealdian oso kontraio egoki ditugula. Bere burua oso goian dutela, galdu dutela gaurko estropa, baina nik nahi nuke zuen txaloa Pasaiko herritik gaur hemen entzutea. Pasaiaren zat, txalo bat eskatzen dituen. Lan egin dute, gaur ikusten dugun txapel hau gure artean ikusteko. Baina izen bat aitatu nuke behitzak. Eta hau da Luzia. Luzia lan egin behar mendu alegina. Ikusten dute! Eskerrik asko da, Luis Mari Goiko zu, Aita Mari taldeako lehendakari bezala, Luzia, Edu Aristi, patroi bezala oain bitz izango ditugu beak.
gainean munduan ez da zuek bezelakorik zuek bezelakorik zegoen denen buruan eta herrira etorri Donostialdian hainbat irrintzi guztiak jantzirik gorri aupa mutilak gora Zumaia eta eutsi martxa horri baina Zumaia gertatu zaigu guztietan
orain hemen gaude San Telmo inguru eder honetan, hilabete pasata gero, gaur urriak 25, hementsen izango dugu aurten irabazitako banderaren bedeinkapena. ¿Qué haces? ¿Sacando cámara? Ah, me pongo yo encima de la trinea.
Bara gunda bekaldetik hor. Joan? Ez dik segiten, txipik egiten, Biteteko da begitez. Zorionak eta jarrai dezagun meza hau denon izenean emateko. Jesukristo guk zenbat lege ipintzen ditugun gizartean bizitzeko. Lege alde batetik, legea bestetik. Eta oinarrizko gauzik ez normalean. Legeak guri konbeni zaigun lege asko eta asko ipintzen ditugu. Eta Biblia, liburu sakratu batean, hauxe bakarrik garatzen da. Lege bat, maitasun legea. Horregatik, galdetzen dio lege gizon bat, gaizu maizu, zuk asko dakizu, baina azpikeri galdetzen dio, eta nik jakiteko zein da lege nagusia, legea baldiko da. Kristonen erantzuna esan zen, zu badakizu ondo, nola itunzarrean esaten diran hitz horiek, maita ez ezu jaurra, zure janguikoa, bihotz eta bigarrenak berdina. Maitasun legea, hau da, maita lagunurkoa, eta hemen dago kakoa. Zeure buru zorionak horrekin emanez, eta nire herriko izenean edo, apeltaren izenean, zorionak benetan. Eta beste gauza hau. San Paulok esaten du, atletak, erabiltzen dira mundu honetan, sariaren bila. Asko guten dira, estadion batean asko korritzen dute, baina batek irabazten dira sari hori. Eta esaten du San Paulo, sari hori ederra da, baina zimeldu egiten. Zergatik gane zueretan izan dira, saiatu baita ere, beste sari hori irabazten.
betikotasunean emango zaigun sari hori. Sinistu zenide, eta eskatu jangoik bai izparezute sinismena, izango dugula. Hemen izaten dezuten sari hau, ondo dago, eta behar esko da. Baina zergatik ez geha saiatuko tino zenide, ni eta zuek bai, eta saiatu honeginez beste sari hori, beste bander hori irabazten. Hala izan dira, hori opale zuen. Zoriontasun hori ez oaingo garrik lerorako ematen. San Pablo esaten duna, zaila gaitezen, beste sari hori, oiku hori, o alboko ez dakit nunda hon, sari hori lortzen. Bukatzeko, denoi, zumaiari, arraunlariei, sostidadei eta danei, hain aurpegi ezagunak, arraun munduak sortzen dituan, adiskide eta lagunak. Arraunlariak zuek zerate, protagonistai altunak. Zuek gaberik ez bai du ezer, balio gaurko eguna. Hau ermitiaren edertasuna, banderez josiak gaude, herri batentzat kirol arloan, jaunak hau baino zer hobe. Santelmo ere zeruan pozik, egongo da dudik gabe, ikusirik bere herritarrak dirala jaun eta jabe. Zuen balio ta birtuteak ez naiz hasiko esaten, hainbat bandera ikusi eta garbi bai da antzematen. Bedeinkatuta gorde ditzagun herriko txokoren baten, ondorengoak zuen lan ona zein dan ikusi dezaten. Bat emango dena. Afalondoan berdin, Kadiz harturik. Zuri eskerrak emanez bedeinkatu zuen, eten duguna gero egiaz eta osorik ardezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jaunaren izena gure laguntza, berak egin zituen zerulugan. Jauna zuekin, egin dezagun otoiz. Jauna, hemen bildu gera, bandera hauek aurten irabaziteko bedeinkatzea, zure laguntza eskatuz. Zure eskuetan gauza guztiak direla jakirik. Bedeinka itzazu jauna, itxasontzian irabazitako bandera hauek. Eta babestu itzazu bertan ibili direnak eta zure herri osoa. Zure esku indartzuak gorde gaitzala, arrisku guztietatik. Eta ontzian gizonak, ibilitako gizonak osatu dezatela, elkarte jator bat eta famili bat. Hala eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinka zaitzatela jainko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak.
Y tenemos a 20 grados. Venga. Ardilla que se mueve este, vale. Siga. Hola, ministro.
Gaieko urgazitan, beso bihotz neketan, azken txampanan egin, baina raun bat zaie hautsi, urrengoan laguno, garaipen zuekin, urrengoan laguno, garaipen zuekin. Agur zoriona, irabazleari, itxasoa ez da agortuko oraindikan. Agur zoriona. Zumaiko lehengo eta oraingo arraunlariak. Egun luzez prestatu eta orain dena da galdu, ametsen laburra da estroparen kulunka, arraunak elkar jotzen, izerditan dira galtzen, urrengoan laguno, garaipen zuekin, urrengoan laguno, garaipen zuekin. Agur zoriona, irabazleari, itxasoa ez da agortuko oraindikan. Bueno, aldetan ondoen hartzen zaiatu naiz, dokumentu hauek, berriro ere horrelako gertakizun bat gertatzen bada herrian ingo ditut aleginak, eta besterik ez, eskerrik asko, eta honekin bukaera ematen diot. Agur.